Eguerdion, txorien eta rock. Eixo. Eta ongi etorri gure txera, hemen gaude. Armiz, nik gaurkoan ekarri zuet olako, eta lagunok, ekarri zuet olako errezeta berezi bat. Hartu ditut, 3 tokitako errezetak eta fusio bat egin dute. Ze ondo geratzen da. Ze ondo geratzen da. Bueno, hartu du, lehengo ingo du Armando Eskalopea. Hori Madrileti dator. Horri gehituko diogu olako aligot pure bat. Aligot purea da sukaldaritza frantzeseko klasiko handi bat. Eta olako ogi birrinduarekin da doazen alagiak eta Japonian horri gehitzen dute tonkatsu saltza. Orduan, osagai asko daude, baina egia esan erreza da gaurko errezeta. Etxean egitekoa, gazta egia da hau, arraro samarra da lortzeko, baina gainerako osagaiak nahiko eskuragarria dira, eta honekin, ea ze fusio errezeta ateratzen zaidan. Bizkorra izan zara, ez? Erabaki duzu munduko gastronomiarik oberenetatikan zerbait ateratzea, ez? Japonia, Frantzia, hemen erabiltzen den gastronomia bikaina eta hortikan zeaterako da. Zerbait goxua, seguro. Eta horretarako laguntzeko, badakizu nik errezeta azkarra egin behar dudala, duela hilabete bat gutxi gora bera egin nuen porru batzuk burrata batekin gainetik, ideia horretik jarraituz, nik gaur egingo detena izango da orburu batzuk, eta egingo detena da burrata gainean jarri ordez, egingo det saltxatxo bat. Orduan, freskotasuna emango dingo dut burrata saltxa hori orburua gainean eta amaituko dut panko ogi birrindu kurruskatu batekin eta urdai azpikoarekin, beraz. Momentu batean egiten dana oso erreixa, azkarra eta goxua benetan gelditzen dana. Bueno, lagunok, guk amua bota dizu. Zuen nahi baduzu heldu, eta bestela ez, eta heltzen diezunak, adi lehen errezetan nola doan. Patatak lapiko batean urez estalita eta gatzarekin jarri eta 25 minutuz egosi. Jarraian zuritu, tonme gazta gehitu, esne gaine pela intxaur muskatuarekin eta ondo nasi. Baratxuri birrindua gehitu eta ondo nasi ondoren gorde geroko. Tonkatsu saltza egiteko osagai guztiak lapiko batean nahasi, berotu bat eman eta azukra deseiten denean gorde geroko. Eskalopea irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa eta olio berotan frijitu eta bukatzeko 3 osagaiak plater batean jarri eta zerbitzatu. Beraz, az gaitezen lanean eta lehengo esandakoa. Hemen lapikoa daukat, urez beteta, patatak hartzazuelan txikiak ertaina galdera, eta hauek gutxi gora dela, 25 minutu ero beharko dituzte egosten irakiten hasten den unetik. Nik hemen beti gomendio hori ematen dut. Nire ez gustatzen patatak zurituta eta kreskatuta botatzea pure batetan, zegatik ura zurgatzen dutelako. Eta ez du nahi ur gehiegi izatea patata honen. Nahi duana da, ondo egostea, gero zuritzea, eta gainera birrindu ondoren, pixka bat aurrena ezetasuna kentzeko, ingo duana, zu motelean lapikoan eukingo dut, eta gero gehituko dio zer, tonme gazta gaurko, berezitasuna, eta hau, usaina potentea da. Bueno, a ver, ondo helduta dagoela. Bai. Saboiako tonme gazta da, hau, alpeetatik datorren gazta bat, tonme mendiko gazta nahi du esan, eta hau, behia esnearekin iten da, eta nortasuna daukan gazta bat. Azkenean, patata pure krematxo eta koso bat, baina potentea geratuko zaigu. Esan, ez nik jarri behar duana, hau, berotzen esne gain pixka bat, intxaur muskatuarekin, eta gero hau botako dugu gaztarekin batera gure pure honek. Esan behar nuna da, hemen ditugun gaztak eta horrela, nortasun gehiago daukate igual, ardiarenak eta horrela, zapore gehiago, intentsitate gehiago daukate, eta aldiz behiarenak izaten dira finagoak, ezta? Zaporez askoze finagoa, baina kasu honetan gazta honek naiz eta behiaren esnea izan, kriston nortasuna, kriston intentsitatea dauke, eta ondo onduta hau, Hau, esaten da, normalean, gazta batzuetan, ero gazta askotan, azalajan alda. Beste batzutan, batez ere hauek sintetikoa direnak eta, ze baduzte hor batzuk geruza sintetiko jartzen diotena gainetik, hoiek noski ezetz. Eta beste batzuk, ez dakit jangarria diren, ni bada espada, hau esaten badiate ere, jangarria dela, ez dakit, ez dik gehiegi erakartzen, oin bertan. Baina, bueno, Roqueforrea zer da? Hori da, azkenen hori da. Dizun pila bat? Pilo bat. Eta kasu honetan ere, nik seguru nago jendea askori gustatuko zaiola, azala. Naiz eta fuerte izan, jendea hemen danatako da. Eta esan behar dago, aligot purea, aligot purea egin behar dugu orain, hau Oksitaniatik dator, Frantziatikan, zehazki, hau da, erdi hegoaldetikan,
Eta errezeta tradizional pilo batetan dago, Frantzian, eta batez ere, okela eta horrela laguntzeko saltsa bikaina da. Ia da, jatorriz, oso errezeta apala zela, bizirauteko platera izan zelako, eta ondoren jaigirotara pasa zen errezeta hau, eta gaur egun egia esan nahiko preziatua den saltsa bat da. Baina hasiera batean apala zen eta denak errezeta guztiak bezala moldatzen juten dira eta urteak pasan zehar gauza batzuterako erabiltzen da edo bestetarako. Eta egia esan dala oso errezeta errexe egiteko, goxua, eta normalean esnegaina izaten duna eta gazta. Horrek ematen dio gainera elastikotasun asko krema hori. Bai. Oda, a ver, dietak atzo izan zen, ez? Dieterik gabeko nazioarteko eguna. Hor sartuko genuke, patata pure berezi krematxu hau, ze honek dauka, azkenean, pentsa, 80 gramo gurina oso hotza dauzka honek. Kilo erdi patata, esne gaina, konte tome gazta 250 gramo, eta hau, gazta, esan dezagun, koipetsua dela, ez? Orduan, noizian behin jateko, pure bat, ez da eguneroko. Laguntzeko. Eta xamurra bai, baina oso potentea. Peio, hemen, esne gaina, barkatu, indu dana da. Epeldu, irekinaldi bat eman diot, eta honi intxaur muskatu dotako diot hemen bertan, eta hau, jungo da hemen intxaur muskatuan zaporea juten gure esne gaina, eta gero purearen lagungarri izango da. Ondo naziko dut horrela, eta gazta moztutzen jarraituko dut. Ja, hemen 3 elaborazio ditugula, ezta? Baina, igual, protagonista eskalopea esango genuke dela. Eskalopea badakizu, ezta? Zerran, hemen ez gara hasiko kontatzen, baina, haragi xerrafin bat, non izan daiteke txalarena, izan daiteke oiaskoarena, izan daiteke txerriarena, eta egia da, teknika hau gastronomia askotan erabiltzen dela, hemen eskalopea deitzen diogun bezalaxe, adibidez, Austrian esnitzela, ez? Edo Alemanian berdina esnitzel deitzen diote, baina gehiago txerriarena izaten da haragia, eta adibidez Italian milanesa, ez da? Milanesa bezala ezagutzen da, beraz, gastronomia askotan, jaten dugu zerbait igual, eta izen batekin aurkitzen dugu, eta esaten dugu, aizu, baina, hau, hemen, hori ez alda eskalopia. Bizi guztikoa. Hori da, izan lehike, baina gastronomia bakoitzan, daukate bere izena, bere jatorria, eta bere egiteko erak, ez da? Nik gaurkoan ekarri baina, berez, hau da, sumeagoa, ez? Armando Eskalopea, badago errezeta hor jatetxe bateko Madrileko oso famatu dana, eta arek gero eramaten du gainean, arrautza temperatura basuan, boilurra eramaten du, nik gaurkoan ingut errezaldera, Hau da, arrautza bat frigitu ingo diot, gainean jarriko diot, pentsa ja, imaginazio, zer datorren, Ingo eskalope bat, eskalopea xerrafin batzuk hemen ingo ditu, arrautzatik eta ogi birrindutik eta pasatuko duguna, eta jungo da, arrautza frigitu bat gainean, boilurrek ez digo jarriko, baina arrautza frigituarekin nahikoa da. Gero pure on bat aldamenean, eta saltza potente hau ingurua. Nire lagun batek esaten duen moduan, pitxadura arrakalerik gabeko plan bat. Armando erara esan du, Madrilen sortua izan zen, 70garren hamarkadan, ez da? Eta Armando izeneko bezero argentinar batek, berak eskatu zuen, eta horregatikan egin zen hain famatua, ze ospea hartzen hasi zen, eta gero beraien kartan Armando erara jartzen zuten, beraz, hortikan dator hain famatua dena. Eta honek, gogoraratu dit, nik ere hemen, adibidez, Tolosan badago taberna bat eta horrela, eta neska batek eskatzen zuen bokaillo bat, eta azkenen hori beti berdina eskatzen zuen, eta gero ja lagunak hasi ziren, Adrianak eskatzen duna, eta azkenen orain geratu da, Adriana abokata bezalaxe. Hori askotan gertatzen da, ez da, eta toki pilo batetan gertatzen da, igual norbaitek askotan eskatzen badu, eta beteko bezeroa balin bada, ez? Azkenean igual amaitu dezakela plater batek, izen hori izaten. Gure kasuan ere badaukagu. Guk, adibidez, atxonak, gure, nire lehengusu zarrena jaio zanen, bere biloa, tarta bat egiten hasi zanean, jarri zion bere izena. Zala Garikoitz. Gari. Orduan, Gari izenarekin geratu zan tarta, eta gaur egun horrelaxe bezala ezagutzen da, eta ia da,
asko saltzen den zerbait dela, eta Gari bezala ezauten da, eta Armandoren kasua beraz berdin izan da. Izan zen bezero bat, non askotan eskatzen zuen, eta azkenean izen horrekin geratu zen. Bai, baina hemen, nik nahi dut esan, gure gitarteko bat izateko, izan behar da, zerbait oso arraroa inork ez duela eskatzen. Hau da, nahi dut gitarteko bat, ez da, zerbait, izan dezala berezia, eta, bueno, eta goxua hon behar da, gero jente gehiago eskatzeko, baina zuk bakarrik eskatzen duzula. Eskatzen bauzu, nahi dut gitarteko bat, xolomoa gazta eta piperrak, hori klasiko handi bat, eta hori mundu guztiak eskatuko, eskatu behar du zerbait, bueno, hau, gaurkoa errezeta batean, ideia moduan. Hemen ikusten duzu, bi paperen artean, erolako filma zerbait baldin baukazue, Armandokoak fama daukate, beraiek erabiltzen dute txala, esaten dute, esnea hartu, usten dionean esnea hartzeari, txala horiek eskatzen ditugu, guk haragi zuri-zuria, eta horrek hartzen ditugu, jarri, gero, esan gendun lehengune, espalmadero deitzen dela, burni horrekin jo, etxean bestela sartagi batekin o lapiko batekin jo, eta honekin lortzen duguna, bueno, handiago aitea, fintzea, eta ero zuntzak apurtu iten dizkigu, eta xamurra izatea jateko garaian. Ez da bakarrik tamaina handitzea, baizik eta baita, iten diguna da hori, bigundu ero samurtu gure serra. Ordan hau, hor, da venga, ni bestekin jarritzen dut, parkatu zalatagatik, Eta golpeengatik, estresatea beharra eta, Bai, bueno, eta hemen Euskal Herrian eskalopeta zitzeite belen badugu, badago toki berezi bat, Armintzan, jakin duzu, non Begotxuk egiten zuen bere garaian eskalope hau, 2020an utzi zigun, eta egia da kriston arrakasta izan zuen eskalopea izan da, ze erraldoia egiten zuen, bakizu zenbat pixatzera iristen zen eskalope hurak? 2 kiloko eskalopea egiten zuen, eta barruan betetzen zuen urdaiazpiko eta gaztaz. Beraz, igual katxopo hori da, Asturiaseko katxopoari gogoratzen. Nik ikusita daukat bera nola lanian, eta egiten zuena, nik esan da, nula hartzen dituen xerra, holako ondiaz esan, holako lauki bat. Orduan hartzen zituen xerra ezberdinak, eta puzzle bat egiten zuen, geruza jarri, beste geruza bat, gero gazta, gero urdaiazpikoa, eta gero berriro xerra gainetik. Eta ero oskailuan sartzen zuen, egun batetik bestela hori trinkotu zegin, da hori. Baina horrengo gunean nik, ikusten nionean, hori, ematen zuen manta bat hartu eta sartu holan uretan, holan fregago egiten duzu moduen, lehenko irinetik, gero arrautzatik, gero, eta hori, lagunen artian, ez da? Askatu iten zan bestela, askatu iten zan, eta gero, frigitzeko olako paella ontzi handi baten da, Armandokoak ere, fama daukate olako paella ontzi baten. Guk, zorionez, ontzi hobea daukagu, eta beste batean frigituko du, baina bestela, paella batean. Hori da, bai. Bueno, hemen ikusi dut, gaina errezeta asko eta elaborazio asko dituzun, zuk gauzak bi aldiz pentsatze bazara? Ala zerbait okurritu eta ala, zuzenean horrekin zoaz. Hobete jungo litzaidake bi aldiz pentsatuko banituen gauza. Bai. Egia esan ni ere, gauzak behin bakarrik pentsatzekoa naizela, baino era egokiena edo badago metodo bat, metodo pertsiarra esaten dana, esaten duena. Egokina dala, lehen da bizi, hau, aber nola esaten du da, baina mozkorra zaudenean gauzak pentsatzea. Nik ez dut esaten mozkortu behar duzula gauzak edo ideiak erabakitzeko, baina egia da metodonek esaten duna. Mozkorra zaudenean, ideia asko ateratzen dira. Ez da, originalak, beldurri gabe, erokeri asko, eta orduan ideia, egiten dezuna da hor, brainstorming bat, filtrorik gabe. Zede, Montreal, brainstorming. Brainstorming, hau da, ideia asko botatziarena. Hau da, izanike tontakeri pilo bat bota, baina gauza da, zuk beldurrik ez izatia, gauza asko botatzia, originalak, eta ja ondoren, ez hau denian mozkorra. Hori da, urrengo egunean, filtrua jarri barrezu, ondo zaten burua zentzudun duzunean esan behar duzu, bale. Esan ditudan tonteria guztioitatikan zeinek balio du, zein ez duk balio, eta hor erabaki zein den, erabaki ogokiena. A ber, zentzu pixka badauka segia da bat, dagoenean, igual gauza bat, pentsatzen desatut, oin honi esne gaina ona botako diot, eta esatut, hori erokeri bat, horrek iztu balio zertako. Ordea, basaude pixkatolan, beste aldarte batekin, esatuzu, segatik ez, bota ingo diot,
eta auskalo, agian gero ateratzen dana ondo dago. Orduan, hor beharko lukete, baina norbait egotea apuntatzen, zer esan duten hauek, Moskorra egon direnean, urrengo egunean, jakiteko, atzo esan zenuten, hau, bueno, oin guazen hau dana lantzera, eta ea honek zentzuri badaukan, ero ez daukan, ez? Baina bestela, Armin, nik zentzua daukan ero ez, baina Armandokoak horrela egiten dute, da hartzen dute erdia panko ogia, hau da, ogi japoniarra hori birrinduko lodia, eta beste erdia fina. Haue jarriko ditut, batian, haue nasi, eta gero, irina beste batian, arrautza batzuk irabiatuko ditut, eta ingo dudan da, hori esan dakoa. Gatza eta piper beltza bota, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa, eta gero, hartu eta horrela frigitzeko prest daude. Esan behar dugu, mozkortzearena ez dela inoiz ideia ona, eta zerbait erabaki behar balin bada, hori da. Ez dezu mozkortu behar egokiago hartzeko, baizik eta hau da persiar metodoak esaten duena. Eta beraiek hori egiten zutela. Hori da. Esan nahi, gero, persiarrek ez daude, ez? Bueno, bai, ez da, zerbait Bueno, ni jarraitzen dut, arrautza pare bak raskatuko ditut, eta esan dakoa, gatza eta piper beltza, eta irina ordena batzuk egiten dute, beti da, irina arrautza ogi birrindua, gero batzu daude, itxeko kurruskari estra bat emateko, arrautza berriro eta ogi birrindua berriro. Niri gehiagizkoa iruditzen zait, baina aukera hori hor daukazuna izan ezkero. Azkenean kroketa bezala iso, ezta? Normalian irinetikan pasatzen dugula, arrautzetik eta ondoren ogi birrinduetik eta frijitu. Eta ni pankoa, gainera lehen esan dut, pankoa erabiliko dut nik nire urrengo errezetan. Asko gustatzen zaiten zerbait da, ze kurruskari hori, ematen dio beste ikutsu bat. Aixetzu haua da, eta ni gustat, txan, egia esan, oin bertan ogi birrindu dugu, baina, izan, pankoa bai, ena eze baiero, ez da izu, etxe guztietan badaude gauzatzuk beti baiero bai egon behar dira. Nirean, pankoa egon alda, ero ez. Eta pankoa bai badaukazu, baina ogi birrindua gustatzen bel mazaizu, dana ondo txikitu, eta ja hortxe daukazu ogi birrindua, momentu batian. Bai, horre soluzio dauka. Izatea ogi birrindua eta ero pankoa lortzea, ez. Horrek ezin dizu, hori da. Bueno, gatza, piper betza. Badakizu segunda gaur? Esan. Bueno, 1985 gaurko egunean, Christy Moore. Baina musikari irlandar oso famatua. Berak igual ezagutuko zuen Not Time for Love. Ertzainakena beria da. Hori da, gero oso ezaguna egin zen hemen Euskal Herrian Ertzaina taldeak bere diskan, salda badago diskan sartu zuen kanta hau, eta horregatik egin zen hemen oso ezaguna. Bai. Eta nuzen, irungoa esan bera? Christy Moore zan Irlandarra. Vale. Irlandarra zan bera, talde bat zuen, oso kanta ezagunekin, baina ezagunena egia da hori izan zela, Ertzaina taldeak bere diskan sartu zuen. Ertzioa, ez? Hori da. Eta, badakizu salda badago, eztabaida bat egon da azken aldian ze. Egia da gramatikaki ondo dagoela idatzita, baina esaten da, lehen da bizi horren aurretikan egon behar dula saldarik ez dagoela. Esateko salda badago, lehen da bizi esan behar duzu, saldarik ez dagoela. Bestela esan beharko litzake, salda dago. Bai, ni beti esan dut, hori. Salda badago. Hombre, hori, galdatu eta, badago, salda badago. Norbaitek galdetu dizunean, parkatu, saldari badaukazue? Bai, salda badago. Baina, bestela jarri behar duzuen, salda dago. Hori da. Nik hori beti pentsatu izan dut, Eta la ere gaur egun jarraitzen da tokietan, salda badago. Salda badago, bai. Ez egia da, azkenen horrelaxe gelditu dara, eta gustatzen zait, Eta diskaren izena ere, bintzat, haizu, pentsatzeko momentu hori izaten duzu, eta salda badago. Ja hortxe gelditu da, eta zaten dut hor geldituko dala, Bai, nik lehen, Armintzeri saio hasi baino alino esan diot, ni Ertzainan taldearen salia izan naiz, eta azken kontzertura joateko, joan ginen, anuetara, azkena ez orain bueltatu direnen. Orain bueltatu direnen, Bilbon ere izan ginen, baina anoetan ere izan ginen bere garaian, eta ordutik, ostra. Anoeta herrian. Anoeta pelodromoan. Belodroman izan zen. Belodroman izan zen. A ber, gaur egun ja estadio sondiak eta betetzen dira, baina. Garai hartan anoeta betetzea, ja. Bai, Basan. Basan. Bueno, ikuste duzu,
Hemen gure Armando, normalen Armando ere tamaina handiagoa dauka, nik ditut Armandotxoak. Armandotxoak. Baina, bueno. Badaukate, Badaukate. Pentsa gero zer da damona. Pilo, hori, gero puriak eta patata guztiak, esnegain guztiekin, dakatela gurina, gazta, izango da, errezeta intentxo bat, Bai, atzoko egunerako, dietarik gabeko egunerako. Hori da. Eta bukatzeko, falta zaigun saltxa izango da, tonkatsu saltxa. Hau, esan dugunez, Japonian ere asko erabiltzen den saltxa bat da gozoa, eta da ere umamia, umamia asko gustatzen zaite nitza bada, ez da, umamia azkenen zer da, da gozo, gazi, nik uste dena daukane kombinazioa. Hori da, horrela xe. Beti ez da izan hori, sabroson. Netzako da hori, ez? Azkenean hori da, ez? Zerbait, danian, potentia, ez dakit. Da, zapore guztiek sartuta, eta ez dakizutan gozo, gazi, mamitxu, ez dakit, danatatik daukana, eta ia da, horrela danez, balio dizula, ia danatatuko. Bai barazkintzako, bai arraiantzako, bai aragiarentzako, danatako balio dizu. Buk, ontxe, egin behar du, eta aiteko, holako nik ikusitut errezeta gainbat daude, eta egiten dutena da, nahasi katilu batean, eta listo, nik, lapiko lengo berdina erabiliz, ingo duana, azukrea eta olakoa daudenean nik gustatzen zait disolbatzea. Orduan, ez zaigu kostatzen ezer epeltzea, eta honek daramana da, berzio ezberdina daude, baina daramana da, ostra saltza, hori da hartzidura batetik datorrena, usai ez dauka munduko atseginena, baina gero, Worcester saltza, azukrea, koiadaka datxo bat, nola esan dezu? Saltza. Worcester size. Eta batzuk tomatea botatzen diote, eta beste batzuk ketchupa botatzen diote. Nik ketchupan berzioa ezagutzen dut, eta probatu da. Bai, azukrea badauka, ala ere. Eta honi gustatzen zait, hola nirekin aldi bat ematea, eta gero, behin deseita daunean, aukatillo batean jarri, eta listo. Patatak egostea behar du, Armentz. Orduan, itxengo du hauek egoze arte, gero zuritu, eta izango da, patata pure bat egitea. Zein egituko dion, baratxuria berrinduta, gurina eta gure tomme gazta, eta, fregitzea hauek, besterik ez. Txai gatoz. Errezeta hau, gure aldigot purearena, robuxonena da, eta robuxonen patata purea da munduko patata purea, ezagunen, esan dezagun. Eta bera beti zuen berdina, esate zuen lehengo, egozi, gero birrindu patata birrinde gaiuarekin, ez irabia gaiuarekin, bera gero esnea botatzen zion, esne gaina ez, kasu hondan esne gaina, eta gero gurinotza, eta kasu hondan aligotein bar dugunez, gure tomme gazta ere hemen bota, eta ondo naziko. Armintzeri esaten nahi nintzen, bi baratxuria atal botatzen izkio. Ni bihotzak endu diet, bi agian gehiagizkoa iruditzen zait, ez zait, patata pure batean. Aurrena, baina betikoa, hemen honena da, bat bota, probatu, eta potentea badao, bigarrena botako diogu. Ikusi balin badezue zatin bat edo faltazala gaztarena, badakizu zen ejandun, eza? Nik dena. Hemen kata bat indutenik, egia da, ekarri da lagazta, eta komentatu dut, oraindik ez dut potentean itxura dauka, eta iruk esan dute, ez da horren fuertea. Iruk, eta iru geruza zein dauzka, guk gaur erabiliko duen sartaiak. Hauek dira, Lakor markako Trichef sartaiak dira, iru geruza dauzkate, horregatik da iru, Trichef, eta hau daukate altzairu erdoi gailtza eta aluminioa. Horrekin zer lortzen dugu, beroa ondo zabaltzea danean, eta gero uniforme kozinatzea. Gainera, temperatura hartzen duenean mantendu egiten du, elektrizitate gutxio gastatuko du, eta ez du bakarrik induzierako balio, hau ekonomikan jarri alduzu, zutan, edozein zu motak balio du honetarako, sartai hauek erabiltzeko, gaina 260 graduko temperatura aguantatzen dute labean, heldulekuak, altzairu erdoilgaitzezkoak gogorra dira, esaten lan, ez dizuet esako betiko sartairik, ze betiko gaur egun ez dago, ez da gu ere, sentitzen dut dago esatea, baina sartai hauek iraungo dizuete eta kalidarea emango dite zuen sukaldeari. Beraz, badakizue guk hauek erabiliko ditu.
Madrilen egiten dute olako paella utzi baten. Ez daukatelako olako sartairik. Bestela... Ze garrantzitsua, kalidade honeko Bai, sartaiak eta erabiltzea, ze gauzak asko ze hobeto ateratzen dira, Finagoak eta ze jazarrak balin badaude eta horrela, errexago itxasten dira elikagaiak eta gaur egun arniz dago, bakizu hauek, estinak itxatziztien iken honek daukatena tefloia eta bakigu geruza hoiek ez direla bat ere osasuntxoak horrek apurtzen hasten direnean, hoiekin kontu zibilear da, ikusten baduzu ja pitzatzen hasten direla, sartai horrek kanpora, honek olako herrik ez dauka. Bueno, nik hemen jarraitzen dut, honi eragiten eta jungo da gurina eta gazta eta dena urtzen, gatza eta piperbeltza gehituko dio, gatz askorik ez bota, kontutan izan gazta honek badaukala, potentea dala. Nik gastatu dute, eta ia da, gatz puntu hori... Osa, suiza zara bat? Bate, bai, onartu beharra dauken nioitako bat ere izan nahi zela, horri ikusten dezu, eta pixka bat, zatitxo bat, hartu beharra dau. Eta egia da, naiz eta behiaren... gazta izan, ostra, badauke, nortasuna badauka, pertsonalidadea badauka, eta ia da, zatitxo gutxirekin ja asetu itezala. Dala, pixka bat, bete egiten dizula bezala. Ni, etorri zait honekin mostean, zait, alpetan da, txamonizen, erogon basaetan dipasiatzen da, han osoikoa da, raklet, eta horrek urtzen diren gazta horiek, eta kanpoan da ikustea, eta mailan jendia horrekin jaten, eta usai hori torriten da. Eta gau, nik honek usai hori hartu diot, egia esan, eta, takit, Ederra pure batian edo ederra bera bakarrik. Postre moduan gaur ere jango benuke. Hori da. Bueno, lagunok, honi, ez, buelta eta buelta, hemen egurrean, eta gero, utzia zue, hemen ondo ezein behar da, hau aterako dut, plater batera, sukaldeko paperarekin, eta gero, bueno, zuek etortze zatenagako, purea egin da, arrautza frigituta, ze arrautzak dara mazionek, eta, ja, jateko prest. Bueno, gure trilogia prest. Hemen, Armando eskalopea, tonkatxu saltza, aligot purea. Orduan, jarriko dugu. Hemen, gure... Gozekin ez gira egatuko, Ez dotuzte, geratzen bazara, lasai gehiago badao. Gero, arrautza gainean, gero hemen esan dako, Armando eramaten du boilurra gainean, botatu lan, ra. Ja, falta zaiona. Baina, bueno, guk, ez, hobetu ingo, boilurra baino merkeagoa zer da? Tonkatxu saltza, eta hau ere oso ondo geratzen den zerbait da, eta momentutxo batean, eta 10 minutuko, hemen dago gure Armando eskalopea, tonkatxu saltza eta aligot purearekin. Bai, bota, bai, badaki serie maiz... Danakin. Gorringora jongo da. Ekusi, Ez ditentzun, berak ez ditentzun. Gorringoa lapurtu nion eta ja gogoran azten dit, bizitza guztirako. Horterako da, gorringoa, jantzak. Moztuko dugu gorringoa, ez da? Bai, moztu, mesedez. Bueno, egarki. Hau bai. Dan hartu duzu, gaina pitu pure falta zaizu, kalkarrik, Hori da. Ea ze irutzen zaizun saltzana. Biologia, egarra. Honik etzaio boiurrik falta, Ez du behar. Kombinazioa marrekoa. Zuek itzu egiten, oso ondo egiten duzu. Zegi horan gaztean. Egia da, zure errezetak nortasun asko zeukala, zaporetsua eta zero beto zerbait freskua. Hor buru batzuk, burrata batzukin egiteko, beraz, oraingo errezeta izango da errexa egiteko, nahiko freskua izango da, limoia izango dulako, burrata izango dulako, eta oso ondo sartuko dena. Beraz, ikusi nola egiten den. Lehen da bizi, horburuak zartagi bero batean gorritu eta gorde. Saltsa egiteko, burrata limoi birrinarekin, piperbeltzarekin, esnegainarekin eta olio txorrotadatxo batekin birrindu. Ondoren, ogia, horburu konfitatuaren olio apur batekin txigortuko dugu, kurruskari geratu arte. Eta zerbitzatzeko, oinarrian burrata krema jarri, horburuak gainean, urdaiazpiko iberikoa eta amaitzeko panko kurruskatsua eta olio txorrotada bat botako diogu. Orduan, hasteko, men zartagi bat prest daukat, beroa emango diot.
temperatura igoko diot, eta ingo detena da, olio pixka batekin, bai? Nire orburuak, esan beharra da, ja, ekarri ditutela ja kozinatuta, orburuak badakizu, lehen da bizi egosi ondo garbitu, eta hauek ja konfitatuta daude, orduan konfitatuta bere olioarekin da daude, bale? Orduan nik olio hori ondoren erabiliko dut gure pankoa, hau da, ogi birrindua, pixka bat, txigortzeko. Vale. Zapore hori izango du, gorde ingo dut, ez dut botako, baino lehen da bizi, ingo detena da, hemen, dazkadan, orburu guztiak, alde batetikan, jarri. Oso, ja egosita daudenez, pixka bat izango da, markatzia, ondo gorritzia, eta prest. Gero gorde egingo ditut. Egunean lagun batekin hitz egiten, eta da beti esaten duguna, ez? Orburuak ere edozein barazki, sasoian jatia hoberena, eta freskoan badira hobeto. Baina konserban egitea, berak esaten galdetzen zian, ea orburuak konserban egitea zaila zen, eta oso erreza da zerbait da. Orduan, etxean orburu zalea bazarete, hartze dituzue, eta orburuak ez daukate misterio handirik. Egin behar duzuena, hemen, ikusi gaituzu, azken aldian egosi ditugu, orduan, zuritu, kanpo kostoa junkentzen, gero, hartzen diozu eta bere enborra pixkat zuritu egiten da, gaineko aldeak kendu, erditik moztu, eta hor ez oxidatzea nahi baduzue, eukin gopor bat urarekin da limoizukuarekin, han sartu. Behin dana garbituta dauzkazuenean, egosi urrirakinetan, 12 bat minutu gutxi gora bera, nahikoa da, kontutan izan da, gero atarako ditugula horiek, pototan sartuko ditugu, kristalesko pototan, ja esterilizatuta duen potoetan, hor sartu, eta gero botako dio egosketako erabili dugun ur hori. Ur hori, horrekin estali, olio txorrota botatzea niri gustatzen zait, eta gero hartu potoak itzi, eta 20 minutuz uretan, urez estali lapiko batean, irakiten euki 20 minutuz, eta listo, horrekin ja, utza eta egiten da, esterilizatu egiten ditugu, eta badauzkazue orburuak, hilabete batzuetako, zuek egindakoa, zuen konfiantzako fruta dendan erositakoak, zuek jasotakoa baita ere, eta, urte guztian jateko duzu. Eta teknika hori erabiliz, egin dezakezue berdina, baina beste edozer kontserbarekin, egaluzarekin, edo pikilloaren piperrekin, edozer gauzarekin teknika berdina erabiliz. Denborak aldatzen dire pixkan, baina bezala. Ez dago, Euskal Herrian, azkenean almiz, oitura handia daukau, kultura badaukau konserbana, eta behitu, Nafarroan hasita, orburuan niri Nafarroa etortzen zait, eta hor zer dauzkau. Pikillo piperrak, mundu mailako pikillo piperra dauzkagu. Orburuak, menestra zoragarria saltzen dituzte. Hor, barazkiak askotakoa dauzkagu, konserban, zoragarri. Kostaldera juten bagara, gure kostalde guzti hortan, antxoak, egaluzea, gaur egon, ja danetarik aurkitzen dugu, baina hor ere, ohitura handia daukagu konserba mota horietan, eta kalidadea, nik esango nuke, gorena munduko edozein konserba herrialdekin burrukatzeko moduan daudela. Eta iparraldera joan da, iparraldean dauzkagu, hor ohitura gehiago dokati, Frantzian landetatik eta etortzen diran, fua eta olako ahate konfitak eta horrelako zoragarria dituzu iparraldean baita ere. Eta hor, ez dakit izen batean, baina milaka batzuk pertsona Euskal Herri guztian ziur bizi direla konserben mundutik. Pillo bat enpresa da. Eta hor, pixkat danetik hartuta, barazkiak eta hor gehiago ni Nafarroak indalokiko ditu, bero kostalde guztian eta esaten dana antxoa eta egaluzea izango zian nagusiak, baina, berdela eta bai egiten da, eta olagarroa eta bai egiten dituzte talakoak, eta gero, iparraldean eta horrelako, arte munduarekin lotura daukaten konserbak. Zer esanik ez, marmeladak, zoragarria dauzkela Euskal Herrian hainbat tokitan, eta konserba, botilla batian kristaleskoa, hori garagardoa ere konserba da. Herri guztietan, zenbat garagardoa aurkitu izan ditu, sasoi batean, herri bakoitzak bertan indako, ez dakit zenbat garagardo ezberdin zeuden. Ez dakit zenbat mantendu diren, baina, batzuk badaude. Nik orduan errezetarekin jarraitu behar ja denbora aurrea dijoa, orduan esan dizuetan bezala, hemen erabiliko dut olio pixkatxo bat, eta hemen ingo detena sua oso fuerte jarri, eta gure pankoa ja prest txigortzeko. Beste alde, ingo detena izango da, hemen barrun sartuko dut burrata bat,
normalean osorik erabiltzen dugula eta gainetikan botatzen dugula, kasu honetan, barrua jongo da krematxoa egiteko, esne gaina botako diot, barrura. Gero, limoi freskura horri emateko, pixkatu freskotasuna emateko, ingo detena da azalaren birrindura bota. Nek bere ikutsua emango diolako. Eta oso ondo geratzen da. Eta dana ondo birrindu, olio virgina extra pixkatxo batekin, eta gure krematxua prest. Hori oinarrian jungo da, Hori da, hori beko aldean jungo da. Lehen Armintzek aipatu du, bera oso salea dela pankoarena, eta pankoa egiteko hemen, ogi birrindua da egiten danean, dena erabiltzen da, azala eta mamia, ez? Pankorako bakarrik mamia erabiltzen da, gainera, lortzen duguna da, gainera holan, zerbait kurruzkaria, baina aizetsuagoa teorian olio gutxeo zurgatzen du, hor garrantzitsua da temperaturarekin eta jolastea, zerbait frigitu behar dugunean eta temperatura suabean jartzen badiogu, zurgatuko du olio desente gehiago, eta fuertea badago, geratuko zaiguna gune edo moduan, ez? Geruzak kurruzkari bat, eta barruan daukan, babesten duen platera, xamurra, eta hori da, japoniarren asmakizuna, eta lehen, tonkatxua, ez? Tonkatxu saltza, beraien txerritxuleta egiten dute, pankotik eta pasatzen dute, eta pankoan nahi eskoa da hor, eta baita nola dau, ebi fry deitzen dana, eta hauek izango zian honek gambak, erolako kurruzkariak egiten dituztenak, otarrainzka egiten dituzte kurruzkariak, eta pasatzen dituzte, pankotik, ez? Da, japoniarrak artista dira. Artistak bere ikutsua ematen diolako, eta honek, gure pankoak izango du, pixka bat, orburuaren zapore edo ikutsua. Orduan, ikusi dezuen, momentu batean nola egin deten, nola txigortu deten nire pankoa, bestadetik orburuak ere ja prest ditut, hementxe daukadana da ja saltxa ere prest, eta azkenik urdaiazpikoa. Orduan, besterik ez zaigu gelitzen, eta bakarrik, ja, plater bat ateratzea. Eta plateran ja politx jarriko dugu. Bai, hortxe bertan, hortzi eharki jungo da. Gu detena da, goiara batekin. Jarri. Hemen norbaitek esferifikazio kit bat baldin baduka, esferifikazioak inalditu, badakizue, hemen alginato erabili beharko genuke, hau da bainua botatzeko, ze kalzioa berak pila badauka. Iberritu berriro esferifikazio txorienen, egin egiten pare bat aldiz, da berriro ekarri berritugu, eta badaukat errezetan batero lan egiteko honekin da. Politxak geratzen dira, eta holan, puntatu da. Beraz, hementxe jarriko diziogu orburua gainetikan, razio bat entzako ikusten dut horrela. Sarrerako moduan, hori da. Eta gainetikan gure panko pixkatxo bat izango du. Kurruskari moduan. Ikutxu kurruskaria izango du. Eta urdaiazpikoa. Almendra batzuk ero, azkenean, almendrak eta, honekin bada, naparrera erorburuak badira, almendra saltza batekin ero, almendra txigortu batzuk ere, nik uste dut? Bikain. Eta hori bai, amaitzeko, olio ikutxu berezia. Ze ona. Eta ze azkar, ze ondo, momentutxo batian egiten den platera, prest, kontserbari esker, eta hementxe. Zue, nire gaurko orburuak burrata saltxarekin. Nik hau erabaki dut koiarakin jambar. Koiarakin, bai, ondo. Saltxa eta dana ondo hartzeko, danatatik pixka bat hartzeko, urdaiazpikoa krema eta orburua, dana barrura. Oso fina. Oso fina, oso guzua. Esan bezala, sarreratxo moduan edo, Biateko? Amarrekoa. Bueno, eskerrik asko, bertan izateagatik. Badakizue, bihar ostirala gu hemen izango gara, famatuen bidea, beraz. Bertan ez zitin zaitzuzte du. Beinan, da bihar arte.